Moduloaren abiapuntua gatazka da. Gatazka, aldaketaran zabiatutako edozein gaitasunen garapenean presente dagoelako. Moduloaren lehen atalean, bakegintzaren eta gatazken ikerkuntzaren erakundetzera eraman zuen lehen hurbilketa historikoa egingo dugu. Zeinen oinarria bake liberalaren diskurtsoan eraikita dagoen. Horrexegatik, eta proposamen alternatibo gisa, bidezko eskenatoki jasangarriagoak eraikitzeko diskurtso kritikoan gehien eragin izan duten 3 proposamenak aztertuko ditugu. Lehen proposamena Johan Galtunen idazkietan oinarrituta dagoena. Gatazkak konpontzeko eragile zibilizatzaileak duten garrantziaz hitz egingo dugu. Bake positiboaren analisia handituz. Gerra edo indarkeria zuzenaren ausentziaz harandiago. Hau da, bake negatiboaren paradigma gainditzen duena. Bake positiboan, indarkeria estruktural eta kulturalak oinarrizko dimentsioa hartzen dute gatazkaren eraldaketan. Bigarren proposamenean, John Paul Lederaken pentsamenduan oinarrituta dagoena da. Memoriaren dimentsio kolektiboaren garrantziaz hitz egingo dugu gizarte sendatze prozesuetan eta narratiba ezberdinen bitartez identitatea eta adierazpenaren lekuak garrantzi epistemikoa hartzen dute gizakion kondizioari buruzko galdera nagusiei erantzuteko. Hirugarren proposamenak Vicente Martínez Guzmanen bakearen bira epistemologikoa eta Francisco Muñozek plazeratutako bake imperfektuaren proposamenak aztertuko ditugu. Gizakiok bakea egiteko ditugun gaitasunen oinarrituta, gatazkak bide baketsuetatik eraldatzeko gaitasunetik hain zuzen ere. Moduluaren bigarren atalean, bizitzaren zaintza eta jasangarritasunari buruzko hausnarketa bultzatzen duten 3 gaitasun aipatuko ditugu. 1. Kokatutako ezagutza batetik gogoratzeko gaitasuna. 2. Dimentsio sortzailetik irudikatzeko gaitasuna. Eta 3. Emantzipazio prozesuetan parte hartzeko orduan, simbolikoki, ekologikoki eta sozialki uko egiteko gaitasun. Bakearen agenda kritiko eta eraldatzailerako 3 ikaskizun ere aztertuko ditugu. Lehen ikaskizuna ongizatearekin lotuta dago eta mikropolitikaren esparruan garatzen da. Memoria eta gorputza ezinbesteko kontzeptuak bihurtuko dira egunerokotasuna, hurbiltasuna eta bizitzaren zaintza. Bigarren ikaskizuna narratibak eta metaforak aztertzearen garrantziaz dihardute, non boterearen zapalkuntza, menperatze eta sumisio egiturak kokatzen dira. Hau da, patriarkatuaz, kolonialismoaz eta kapitalismoaz dihardutenak. Hirugarren ikaskizuna ezagutzaren esparruari eta haren legitimazio parametroei dagokie. Eztabaida epistemologikoa honako parametroetan gertatzen dalako. Edo bai, ikuspegi individualista eta balio unibertsala duena, edo bestalde, harremanen ikuspegian eta balio anitz eta ezberdinetan ulertzen dena. Azkenik, gomendio gisa, alde batetik azpimarratu nahiko genuke, gure begirada zabaltzearen beharra, ongizatea edo bizitza ona zentzuan murgilduz, gure habitat edo jatorriarekin lotuta. Bestaldetik, gomendagarritzat jotzen dugu nortasun eta jabego kategoriak zabaldu ahal izatea, horietan oinarritzen baita pentsamendu liberal modernoa. Beraz, gure gogoeta zera proposatzen du. Bizitza emantzipazio praktika gisa ulertu ahal izatea.